Gure ustez, iritzi demokratikoen ondorioz, irizpide edo printzipio demokratikoen ondorioz, gizaki guztiek, persona guztiek eta baita ere talde guztiek eskubide politikoa dute, giza eskubideetatik ondorioztatzen den eskubide politiko osoa dute politikan aritzeko, eta hori da beti esan eta aitortu izan duguna eta koherentziagatik gaur ere gogoratu nahi genukena. Irizpide horren ondorioz ez gaitezke ados egon eta ez gaude ados, ez Espainiako epaitegi gorenak eman duen sententziarekin, eta ez da ere, bigarrenik, hau aitortu behar da, Espainiako gobernuak epai hori egin ahal izateko izan duen ekimenarekin, eta ez da ere, alderdien legea deitzen den horrekin. Eta berriro diogu hori irizpide demokratikoetan oinarritutako eskubide politikoen eskaria dela, eta eskari hori giza eskubidetan oinarrituta dago. Hala ere uste dugu oraindik Bildu izeneko proposamenak baduela itxaropena edo konfiantza izateko aukera bat, eta hori da epaitegi konstituzionalara jotzea, hori da uste dugunez egingo dutena, eta hemendikan 3 egunera jakiten denean behin betiko epaia, uste dugu zuzenduko dela ahal den neurrian, eta osorik ez baldin bada neurri handi batean, uste dugu zuzenduko dela orain guk txartzat ematen dugun hau edo txarresten dugun egoera hau. Beraz eta azkenik gure elkartasuna adieraziz bozketetan parte hartzea uzten ez dieten guztiei, baita ere aipatu nahi genuke gure erantzunkizuna. Eta gure erantzunkizuna da erantzukizun politikoa. Eta erantzukizun politiko horrek bultzatzen gaitu politikaren leian parte hartzera, eta hori da egin behar duguna nahita ez.